Ipar Euskal Herrian 1000 biztanle baino gutxiago duten herrietan, martxoan iraganen diren herriko bozetara aurkeztuko diren zerrendek parekidetasuna errespetatu beharko dute hautagaien artean. Gaur egungo auzapezen artean iritzi kontrajarriak daude, batzuk aintzin pausu bat ikusten dutena, beste batzuentzat zailtasun gehigarri bat baizik ez delako. Arratsaldeon ikusentzuleok gaurko saioan martxoan iraganen diren hauteskundeak aipatuko ditugu. Eta horretaz gain, ostirala izanki asteburuari begira jarriko gara eta hainbat plan proposatuko dizkizuegu. Ongi etorri iparraldearen orenera. Aurtengoa Betarrameko ikastetxe katolikoaren azken ikasturtea izan daitegela errandu Frantzian hezkuntza katolikoa kudeatzen duen federazioko presidenteak. Pierre Vincent Guguetek RTL irratikatean eskaini duen elkarrizketan, Betarramek ateak itxiko dituela, hezkuntza katolikoa zikintzen duela bere fama txarrarekin eta kriminal batzuen zama ordaindu behar dutela egungo irakasleek eta gurasoek esan du. Eta Betarram izena lurperatzeko garaia dela ere gehitu du. Instituzio gisa itxi eta ikastetxe berri bat irekitzeko aukera ere aipatu du. Biktimen borroka gidatu du Alan Eskerrak azken urteetan eta errandu, preseski ez zuela itxier hori eskatzen, baina albiste ona dela. Gogoratu behar da, 1950 eta 2004 artean, jada, 200 pertsonatik gora salatu dutela bertan bortizkeri fisiko edo sexuala pairatu izana. Bestalde, Betarrameko afera ikertzen duen komisio independenteak eskolaren itxiera biktima batzuek kalte ordain edo neurri preventibo gisa hartzen duten arren, esan du ez duela ezabatzen gertatutako indarkeria eta ez duela azaltzen nola irauntzuen hainbat hamarkadetan. Itxiera hau ez dela nahikoa kalte ordaina emateko edo biktimei dagokien arreta emateko, ez da eskoletan indarkeria gehiago saiesteko ere, eta beraz, beren lanarekin jarraituko dutela berretsi dute. Orain, Vatikanoak izango du azken hitza eta honek berretsi beharko luke Pierre Vincent Guguetek iragarritako itxiera. Martxoan Ipar Euskal Herriko herritarrek beren herriko hautetsiak aukeratu beharko dituzte. Aurten onartutako lege batek 1000 biztanle baino gutxiagoko herrietako zerrendetan parekidetasuna errespetatzea agindu du. Hots hauteskundeetara aurkeztuko diren zerrendetan gizon eta emazteen kopuruak berdina izan beharko du. Hain zuzen, Ipar Euskal Herrian 114 herrik aipaturiko legea errespetatu beharko dute. Jakin bar da gaur egun Frantzian, 1000 biztanle baino gutxiago duten herrietako hautetsien 37,6 soilik emazteak direla. Ipar Euskal Herriko auzapezen artean iritzi kontrajarriak aurki daitezke. Baxi Nafarroako Behorlegiko herriak 350 biztanle ditu. Gaur egun, Pascal Negeluartek gidatzen duen taldean 4 emazte eta 3 gizon baditu ere, ez du begi honez ikusten legedi berria. Horrek bere esanetan zailtasun bat baino gehiago ekarriko dielako herri txipiei. Zaila izanen da, anitzen dako zaila izanen da. Ez da bakarrik Behorlen izain zaila. Denetan inen dute, pentsut, baina biziki zaila da. Zen jendiak deliatea dela gelditzeat, pentsu dut ez dutela utziko herriak erortzeat, baina zaila izanen da berriz berritzea. Zailtasun hori atartzen da herri guzitan. Izan dain 300 bizitzale, 500 bizitzale, beti zaila izaiten da. Eta hori denek hala hartzen dut, hala entzun dut ingurian. Beste batzuek ordea emazteek herriko etxeetan duten tokia naturaltasunez emendatzea ekarriko duela uste dute. Begi honez ikusten dut lege hori, mundu unen erdia emaztekin itzulikatzen da, eta behartu izaite ez da sekula goxo, baina beharrezkoa dela iduritzen zait emazter leku horren eitea. Nik uste dut naturaltasunera heltzeko beharrezkoak direla olako legeak. Ardura pentsatzen dut ere berze erresuma batzuetan nun emaztearen egoera zinez larria eta kezkagarria den, ez baitute bate lekuik, eta nik uste dut haiek olako emazteak guri, Europari eta buruz so direla, eta erburuz ere zorduela borroka hori bururaino ere maitea.
Kontra daudenen ustez horrelako legeak Pariseko bulego batzuetatik hartuak dira, behorlegi bezalako herri txipietako errealitateak kontuan hartu gabe. Ez dute hemengo realitate bat erzen, eta uste dut hek nahi dutena da herriak kentzia, tipitzia. Auzo herrikilan eta jartzia berrikin, voilà. Bon, ez dute erreiten hemendik progoi oitama urte murien ez dela ala izanen, hain segur, baina ez da hola egiten, prestatzen da. Fusioniak izan dira betidanik, baina prestatzen dira. Bertira hektarrak prestatu, bertira denak kudeatu, ez dut hola ez da manera. Ez da gai egisa, baina etapa bat da, gu gainditu behar duguna, ondoko belaunaldiek, zezaten hori bizi. Eta piskat egia da, piskat bortitza da, hor kolpean behar dugu parekotasunera heldu. Baina erakus dezaun zertaz kapable giren, eta desafio behi bat da altsatzen duguna, eta emazten lekua defendiatzen dugunon zeregina da ere, entxeatzea bururaino joaitea. Jakin bar da legea ez errespetatuz gero eta zerrendarik ez aurkeztuz gero Pirineo Atlantikoetako prefeturak ordezkaritza berezi bat eratuko lukeela, kontseiluaren bete beharrez arduratzeko. Honek botere mugatuak izango lituzke. Beraz tarte zehatz batean hauteskunde berriak antolatuak izan beharko lirateke. Hortzirala da, asteburuko atarian gaituzue berriz ere, eta beti bezala olakoetan itzorduak gonbidapenak luzatzen dizkizuegu berehala, eta gaur musika, dantza pixka bat ere bai, baina hasteko musika, zurekin nere aulaso hasiko dugu, Lapurdiko hiribururat eramaten gaituzu. Hori da, Baionan kantuz 2026 urteko lehen, Baionan kantuz usaian bezala hilabeteko 4. larun batean, beraz 20 laguntan, larun bate hontan bihar, izanen da urteko lehen Baionan kantuz esan bezala eta programan berrikuntzak ere badaude, Imanolen 4 beste kantuen artean ere aipatzen alditugu Urtsintxak, Manes Pagolarena edo Guken Aizea. Hainitz izanen dira, hainitz kanta, gitara boia dauren webgunean ikus daiteke, 2026 kantuz pasatzeko proposamena, Baionan kantuzen eskutik, guri izugarri gustatzen zaigu, beraz, bertan izango gara 11etan Euskal Museoaren aitzinean. Eta antxe izanen da ere gure lankide izan zena, Giomirigoien beti bezala antxe musikarien artean kantariekin eta hemendik agurtzen ditugu Baionan kantuz taldeko kide guziak nola ez. Kantua Baionan aipatu dugu, baina Jurrebide gain zuk ere baduzu kantaldi baterat joateko gonbidapena, ez da? Hori da, Baionatik Aierrara joango gara, ze Abia taldeak kontzertu bat eskiniko du Aierrako denen etxean. Gogoratu, Abia taldea, Maia Iriart, Elena Aira, Maia Iribarne eta Maia Agerrek osatzen dutela. 2021 beren lehen diskoa plazaratu zuten Animalia naiz deitutakoa, eta orain lan berri batekin datoz Omen izenekoa. Aierrako kontzertuaz gain martxoaren 20 ikusgarri berezi bat prestatzen ari da taldea, hain zuzen Biarritzeko Atabal aretoan Omen deituriko disko berria aurkeztuko dute, eta horretarako lekua erreserbatu behar da. Eta igandean emango duten kontzertu hori arratsaldeko 4etan emango dute, eta bertan sarrera erosten alda. Ederki, Lapurdi, Baxa Nafarroa, eta guazen orain Siberuraino, badakizue joan den asteburuan, maskaradak hasi direla, Iruri, Ozaze, Zalgize eta Mendikotako gazteen eskutik, eta orain apirilaren 26 arte, badabiltza erri-zerri, kasik asteburu oro, eta igande untan, egun osoan, Añarben izanen ditugu, ondoko asteburuan desantzun, aldiuntakoa utxe egiten bali baduzu, eta gero, otsailaren 14an, Pagola aski berezia, herriaren erdia Siberuan baita, bertze erdia Baxe Nafarroan errekak mozten du edo ikartzen ditu, nola ikusten den, eta hasteko hortxe dira Siberuko pertsona ikusgarrienak, maitagarrienak, pitxu, kabana ondia, kauterak, buameak, dantzariak ere bai, zamaltzainak, kantinerak, eta denak beraz erri-zerri, eta igande untan ejan bezala, itzordua Añarben, badakizu egoizetan, barrikadak etxe, baserriz-baserri, ibiltzen direla gazteak, dantzan, umore honean, eta gero atxaldean, egibazkaria elgarrekin egin eta ikusgarria plazan ematen dutela, eta badute, gauza initz aipatzeko, aktualitatean baita gauza frango, nazioartean, baina hemen berean, erriko gozak baititugu, eta 5 urte, gezur urte, erraten baita, eta denetik entzunen baitugu, eta maskaradetan ere, jakintzazue denetik eskaintzen dutela gazte horiek, bagoaz, Siberuko maskaradekin. Asteburu hona izan, aio!